Mirendo Baran Euskal Filologian lizentziatua da, Euskara teknikari, irakasle, Euskara zuzendari eta Berangoko alkate izan ondoren, Eusko Jaurlaritzara iritsi zen hizkuntza politikarako sailburu ordetzaren gidaritza hartzeko. 2016 urtean kargu hartu zuenetik hona izan duen lanik mardulena, komplikatuena, zailena, ez dakit nola esan. Euskara eremu sozioekonomikoan sustatzeko 2020-2023 plana izan dela esatera ausartuko nintzateke, baina ez dakit bera honekin oso ados egongo dan. Egunon Miren, ongi etorri eta eskerrik asko hemen izateagatik. 2016 urtetik hona, erronkarik handiena izan da plan hau? Erronkarik handienetakoa bai, ez da. 2017an gu sartu ginenean, gogoratzen dut urtarrilean, Gipuzkoako Foru Aldundian gaude gaur, eta gainera aldundi honekin hasi ginen apur bat hausnarketan, ez? Hain argi geunkan guztiok, ez? Eremu sozioekonomikoan jauzi kualitatibo handiak emateko aukera eta beharra zegoela, ez? Ez du esan nahi ez da nik ezer egin, ez? Hemen daude euskara teknikariak, zenbat herritan, zenbat eskualdetan, gauza asko egin diren, eta 2017an ja erabaki genuen plangintza sendo bat egin behar zela, gure ardura zelako, ardura gurea zen, Jaurlaritzarena, baina ikusita aldundiak ere ez da hor zaudela laguntzeko prest eta hausnarketa horretan, erabaki hartu zen, beti gorako plan bat egitea, eremu sozioekonomikoko eragileekin batera, sindikatuekin batera, adituekin batera, enpresaburuekin batera, agendan sartzeko, beraien agendan sartzeko, eta abisua ere emateko, ezta? Jauzi kualitatibo hau egiteragoaz eta elkarlanean egiteragoaz. Eta prozesu hau gainera, hausnarketaren ondorioz eta eraikiko dugun plan sendo hau, urrengo 23 arteko plan sendo hau, gainera gobernuak, hau da ez hizkuntza politikako sailburu ordetzak, baizik eta gobernu batzordeak, gure koalizio gobernuak oniritzia emango dio. Hau da, berretziko du elkarlanean eta egindako plan hori. Eta hori sandotasun ikaragarria handia da, ez? Hor egin dana da batu, ez? Euki ditugun ikerketekin asko lagundu digu horrek, ez da? Apur bat esartzera zeintzuk diren lehentasunak, nun landu behar dugun zerbitzu hizkuntza, nun landu daitekeen hizkuntza, lan hizkuntza moduan, eta nik uste dut plana oso ondo dagoela, baina orain zaiena dela hori koordinatu eta adostea zelan zabalduko den hori. Baina aukera ikaragarria handia daukagu, kapaz bagara hori ordenatzeko, adostasunez esateko nor egingo duen zer, eta zer egingo dugun elkarrekin. Hau da, nik uste dut beste pausu bat eman beharra dagoela. Eskualdez eskualde, herri-zerri ibili beharrean gauza batzuetan, goazen denok elkarrekin, eta amestu dezagun gauza bat. Ez da EAE-erako bakarrik. Zergaitik ez, Euskal Herri osoan goazen pausu hori ematera eta gauzak elkarrekin egitera. Eta egin daiteke. Orduan, nik uste dut, motibagarriena dela, niretzako momentu honetan hau. Azken baten, pausu hori emoten ez badugu, era sendo baten eta ordenatu baten, azkenengo hamarkadetan egindako lanak, ez dakit, ez? Kolokan jartzeko eta galtzeko moduan gaudelako, kontuan hartuta zer datorren atzetik, ez da? Gazte guztiak, masa kritiko nahikoa, euskaldunduta eta aukera hori eskatuz. Prozesua nolakoa izan da? Eragileek, esan duzu, sindikatuek parte hartu dutela, eragile ezberdinek parte hartu dute, ekarpen interesgarriak egin dizkiote planari, plana eurekin aberastu egin da? Bai, noski baietz, azkenengo era presentzialean ere bilerak egin ditugu, esan ditudan eragile guztiak eta gonbidatuz, baina gero inkestak ere egin dira, beste ekarpen batzuk eta bestera batera jasotzeko, sindikatuekin egon gara, nik uste dut oso aberasgarria izan dela. Batez ere, planaia kokatzea gure mapan, ez da? Esatea, zer egin daiteke hemen eta zer egin daiteke ingurune soziolinguistiko diferentetan. Eta uste dut oso argi lotu dela, ez da? Gero azalduko dut zer egin behar den, multzo bakoitzean, multzo bi ditugula argita garbi esarrita, eta uste dut orain egin behar duguna dela adostu, zelan eragin, elkarrekin, banan-banan joan beharrean,
zerbitzu hizkuntzari dagokionean, lan hizkuntzari dagokionean, eta bakoitzak, erakunde bakoitzak zer jarri behar duen, enpresa bakoitzari zer eskatuko zaion, hori ordenatu beharra daukagu, adostu beharra daukagu. Ze paperean jasotakoa, hor dago, ezta? Baina orain zabalkundean ikusten dut nik arrakasta izateko adostasun horretan oinarritu behar garela, ez? Eremu sozioekonomikoa, orain arte ez da ikutu, orain da momentu egokia, eremu sozioekonomikoari ekiteko, eta dirudienez, ez? Eta ze berezitasun ditu horrenbesteko zailtasunak edo oztopoak eukitzeko. Bada, beste arlo batzuetan badirudi euskararen edapena errezagoa dela edo beste modu baten zabaltzen dela, ez? Baina eremu sozioekonomikoa, nahiko oztopo badaude. Zailtasunak eta aukerak esango nuke nik, ez da? Enpresen munduan, oso sistematizatuta dagoen kontu bada, ez da? Eta horre euskararen normaltasuna eta lortzeko eta hizkuntza kudeak eta hori barneratu ahal izateko, guk lan egin behar dugu diskurso horiek eta lantzen, ez? Nik uste plangintza honetan ere nahiko landu dela ze diskurso erabili behar dugun eta nola erabili behar den diskurso hori, ez da berdina zerbitzu hizkuntza, ez? Sustatu behar dozunean ze diskurso erabili behar dozun, hor argi dago, ez da? Etekina eta lortzeko eta ze garrantzitsua dan saltzeko, ez? Establezimentuetan eta horretan nik uste hori barneratzea oso erreza da, eta euskaraldiaren ostean hori ikusten da, ez da? Zelan ez dan kostatzen, baina enpresa baten beste erabateko diskursoarekin joan behar dugu, ez da? Enpresa baten ohituta daude, horregaitik aukerak ere badaude, gure enpresako ohituta daude hizkuntza kudeak eta desberdinak egiteko, hizkuntza bakarrean ez dira ari funtzionatzen. Orduan, euskararen txertatzea, gizarte erantzukizuna, hori eskatu, ze ekarpen egin behar dezuzuk, herri honi, ez da? Eta batez ere, 10-15 urte barru, arian sartzen ari diren gazte hoiei, ez da? Beste hizkuntza batzuetan, eskatzen diozun moduan, aukera eman behar diozula, beraien hizkuntza propioan, gainera egindan, aleginaren ondoren, hori era natural baten egiteko. Eta horretarako, esan behar duguna, zer behar dozu. Baina zure gizarte erantzukizunaren eta zure linea estrategikoan hori txertatu beharra daukazu. Eta, zorionez, ez gara zerotik hasi, enpresa askotan egin da, ez da, ariketa hori, eta arrakasta hundiarekin, ez? Badira, oso positiboa. Badira, enpresak urteetan horren alde lan egin dutenak, eta gaur egun euren lan hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza ere euskera dutenak. Horrek igual apur bat aintzatestea ere mereziko luke, ez? Ezagutzera matea. Igual ez dira hain ezagunak. Bai, aitortza osoa egin da zai, ez da? Zorionez, horregaitik dinot, zerotik ez garela hasi behar, guk esperientzia oso positiboak ditugu, bai kooperatiba desberdinetan, hemen Gipuzkoan bertan, eta nik inorre ez dut gutxietzi behar, eta guztiei aitortza eginez, baina oin da lazte bini Fagorren jardunaldietan egon nintzen, hasi direlako beste hausnarketa baten, ez da, hizkuntzan kudeaketa, eta euskaren erabilera planak zelan eta berritu, eta, azkenengo 20 urteotan egin duten lana da, horre bai direla aurrerakoiak, ez da, beraien, ez, eraldaketa sozialen sinisten dute, eta era normalizatu eta naturalean txartatzen dute euskararena. Eta niretzako oso interesgarria esan zen kontatzen zuten, ez dela karga edo zigor bat langileentzako ere, zenbat langilek aitortu duten beraientzako aukera bat izan dela ere, porque askotan hiztun berriak dira, ez daukate horren besteko aukerarik, ez da, behar bada euskara erabiltzeko beste esparru intimoagoetan edo dana delakoan, eta prestigiozko eremu batean, emate aukera hori laguntzea langileei, nik ez dut hori ere oso positiboa dela enpresarentzako. Beraz, badaukagu, nora begiratu eta esperientzia horiek aprobetsatu egin behar dira, hobetu, aprobetsatu eta horiek sistematizatu gainerako enpresetan. Eremu geografikoetara joaten bagara, ez da bardina, arlo sozioekonomikoan hizkuntzaren egoera, Araban edo Gipuzkoan edo Bizkaian zona batzutan, ez da berdina, orduan planak aurre ikusten du, ekintza bereziturik zonalde ezberdinetarako. Bai, guk planak hori dauka, ez da, lehen esan dut bi multzotan banatuta ditugula lanak, ez?
Argi dago eskualde hiriguneetan, ez da, Bilbondian, Donostian, Gasteizen, bueno, hor zer daukagu, batez ere, bigarren ingurune soziolinguistikoa da, ez da gaina euskalduna, baina egia da, hor da ditugula establezimendu txiki gehienak, hor ditugu azalera handiko, bueno, olako, azalera handiak eta frankiziak ere hor ditugu, eta hor argi dago nun zentratu behar garen, ez da, zerbitzu hizkuntza. Hor, zentroan jarri behar dira herritarren hizkuntza eskubideak. Hori da diskursoa. Hizkuntza eskubideak, beraz, hau bete egin behar duzue, zuen establezimentu, zuen negoziorako gainera ona da, ona da, ze hori ikusi da, Euskaraldiaren ariketa egin danean, feedbacka izan da, ze ondo, ze positibo, jarraitu nahi du txaparekin, bueno, hori barneratzea asko zerrezagoa da, eta hor egin behar dana gero da, lagundu. Zer behar da horrera masibo baten, ez dakit ulermen unibertsala, hau da, arreta euskeraz emon ahal izateko, eta hor, markatuta dauden leku horietan, jakinda, kasu batzuetan ezagutzarekin arazoak ditugula, bigarren zonaldekoak direlako, lagundu. Baina lagundu, arreta-arretara, ez dugu bidaliko, euskaltegietara, ez da? Horrek identifikatu eta lagundu, hor diskurso batera egin behar da. Beste zonalde bat daukagu, hirugarren zonalde linguistikoan, ingurune soziolinguistikoan, aukera handiagoak daudela, lan hizkuntza eta lantzeko, ez? Hemen Gipuzkoa aldean ditugun enpresa asko eta asko, Bizkaian bertan Durangaldean, hor beste jauzi bat eman behar da. Eta hor zer dugu, esan dugun Fagor, Relai, hainbat enpresen esperientziatik abiatuta, diskursoak desberdina, ez da? Erabili beharko da. Hor zer da, gizarte erantzukizuna, eta gizarte honi, beste era baten, alor horretatik erantzuten diozun bezalase, hizkuntza ere txertatu behar daukazu. Zure, enpresaren, organizazioaren hizkuntza kudeaketan ze leku izan behar du euskarak, ala ez du izan behar lekurik. Eta nik uste dut, bide horretatik, elkarrekin joan ezkero lortu daitekela, praktikak eta, gainerakoen praktikak eta erabiliz. Eta lagunduz, hori bai, baliabidea jarriz, diru baliabidea jarriz, eta ikusarazte hori positiboa izango da, enpresarentzako ere, ez dela karga bat edo zigor bat, ez da? Beraz, bi multzo desberdin, eta asko jorratuta, esan nahi dut, establezimentuetan esaterako, hizkuntza teknikariekin ari garela, aitortza ere, kriston lana eginda dagoela, eskualdeka, herrietan eta bar. Baina, eske amestu nahi dugu beste pausu bat emon, eta esan, benga, Euskal Herri osoan, zergaitek ez dugu egingo elkarrekin, orain ari gara urten ja pilotatzen, kanpaina bakarra, danok batera, eta egunen baten marka berdinarekin. Marka berdinarekin. Nun, herritarra jakingo duen, arreta hemen euskaraz ziurtatuta dago. Horrelako gauzak egin behar ditugu, ez da? Sistematizatu dena, eta teknikariak egin duten lan hori aprobetsatu, eta banan-banan eta bakoitza bere herrian ibili beharrean, guazen danok batera, gauza eraginkorrago bat egitera. Zelan ekarri leike plana udaletara? Jaurlaritzan egin da... Nik errespetu osoz, kontuan hartuta 2016ko udal legearen ostean, udalek dutela, euskararen ezagutza eta erabilera sustatzeko gaitasuna eta kompetentzia osoa, ni neuk ezin diet esan, udalei zer egin behar duten, ez da? Baina uste dut danontzako dela ona adostea bakoitzan horri biliko, zertan ibiliko den, ez? Eta zer egingo dugun elkarrekin, ez? Nik hor irudikatzen dudana da, azalera handiak esaterako, ni euskara teknikari izan, eta ikusten dituen, oso urrun, indarri gabe, azalera handi batera joan, eta hor, zeo zer egiteko. Kapaz izango gara, eta izan gaitezke, hori ordenatzeko eta esateko, azalera handietara nor joango da? Eusko Jaurlaritza, Eusko Jaurlaritza joango da. Indar handiago daukalako, kapazitatea, dekretua, gu joango gara. Herrietan egiten duguna, zer egingo dugu? Orain arte bezala ze bakoitzak berea? Edo dano batera egingo dugu urten zeo zer, eta helburu moduan jarriko dugu 2023an 2022an marka bakarrarekin Euskal Herri osoko establezimentuak ja identifikatzea, eta komunikazio kanpaina potente batekin, ez dakiz zein astean, urtero, olako gauzaia, ez da? Guazen,
sistema bat adostera eta pilotatzera. Baina respetu osoz, esan nahi dut, nik badakita salera handietan hemen Donostin bertan, udala ari dala garberarekin. Bueno, jarraitu nahi badute, jarraitu desatela. Baina ordenatu dezagun bakoitzak zer egin behar duen, eta guazen gauza batzuk elkarrekin egitera. Hori da apur bat adostu behar duguna eta landu behar duguna beste foro batzuetan apurka-apurka, euskara teknikariekin, alkateekin, akoban bertan ari gara, eta ja pilotatzen ari gara aurten halako komunikazio kanpaina potente bat, eskatu euskeraz, motibatzeko eta alduntzeko herritarra eta eskaini euskeraz. Bueno, nik hori ezin dut kendu burutik 22an edo 23an Euskal Herri osoan. Dano batera, metroetan, leku guztietan, olako kanpaina erraldoi bat, eta bukatu marka batekin. Bueno, hori adostu behar dugu. Eta olako gauzak egin ezkero, saia da, establezimentuek eta zirkuito horretatik kanpo gelditzea. Eta gero lagundu, klaro, horietara sartzeko eta olako sistema batean zer behar duten ere ordenatu. Jaurlaritzak zer emango duen eta diru laguntzak, por supuesto, aurten egin dugu moduan, pandemia urtea izan arren, hornitu diruarekin, borke laguntza ere behar dute, eta ikusi behar dugu pandemia honekin zein egoeratan dagoen jentea, lagundu behar zaie. Baina aurrera egin dezakegu. Pantailaren beste aldean daudenentzako orain, beste saiakera bat egingo dut, hasieran uste dut arrakasta handirik ez dudala izan urtegunekin eta izenekin eta bar, ia orain honetan parte hartzea txataren bidez pixka bat sustatzen dugun, zuek udaletako euskara teknikari zareten aldetik, nola ikusten duzue, zein bide jarraitu beharko zenukete arlo sozioekonomikora hurbiltzeko, zeintzu dira oztopoak, aukerak, txataren bidez komentatu dezakezue horrelakoren bat, edo galderaren bat ere helarazi guri. Ikusten dena euskara, hizkuntza euskalgintzatik aterata, esan dut euskalgintza eremu sozioekonomikoan, euskara ez danean zure produktua edo ez danean berez, zuk, torloioak egiten dituzunean edo pala eolikoak, berdin zaite. Pixka bat, zaila izaten dela ulertaraztea jendeari euskera bultzatzeko, nik jarriko dut nire esperientzia espriren barruan, jendeak ulertzen du gu soziedade publiko bat izan da, zerbitzua euskaraz eman behar dugula, gure prensa horrak euskaraz atera behar ditugula, kanpora begirako dena euskaraz ere izan behar dela, baina ja espri sartu danean beste arlo baten, industriaren euskal plataforma sortu eta bultzatzen, asko zailago egiten da ulertzea eta jendea galdetzen du, baina zer egiten du esprik lan horretan, diskurso bat beharko genduke, pixka bat danon pentsamoldeak aldatu, hori ulertzeko? Bai, pedagogia egin beharra eta kostatzen bada ere lortu daiteke. Orain dela urte batzuk, nik pentsatu bere nuen egiten, espri bezalako erakunde publiko batek, espri da industria, enpresak, berrikuntza, nazioartekotzea, ez gendun imaginatu bere egingo, ez da? Hasiko zala, lideratzen Indeus antzeko plataforma bat, ez da? Eta batzen enpresak eta beraiek egiten pedagogia hori. Hori lehen sineste zinezan, baina hori da biderik naturalena. Hau da, enpresen sustapena eta olako erakunde baten beste gai batzu jorratzen diren bezalase, euskararena, hizkuntza propioarena, izan behar da, barneratuta izan behar duen gauza bat. Eta zer gertatzen da olako gauza bat sistematizatzen denean erakunde publiko baten? Begira, hoaz izan, pasan legintzaldian, zuzendari aldaketa egon da, baina sendotuta dago enpresan. Eta berdin, zuzendari berria etorri danean, ez dago kolokan, programa hori. Orduan hori da egin behar den, era natural baten olako gauzak joan txertatzen. Enpresa batean edo erakunde publiko batean olako gauza badia sendotasunez txertatzen denean betirako da.
hor ez dago zuzendaririk, zuzendari aldaketa bat badator, legintzaldi aldaketa bat badator, ez dago ja atzera bueltarik. Eta pentsatu ze garrantzitsu badan, enpresan artean, euskara normaltasuna eta sustapena esprik egitea eta ez hizkuntza politikak. Hori da naturalena. Zuek daukazue prestigioa, zuek daukazue hor indarra, zuek daukazue pedagogia egiteko aukera hori, ez da? Eta enpresetan ikasi egiten da. Ze enpresek horregaitik aukera ikaragarria esaten nuen, ze enpresak behiratu orain ere pandemiarekin, ez da? Ze egokitzapen ikaragarria handia egin behar izan duten. Malguak dira, eta orduan, datorrenari aurre egiteko kapazitate hori badago enpresetan. Eta gainera esprik lideratzen du. Eta behira zuek zer lortu duzuen, Indeusen, plataforma horretan, ze era desberdinetako enpresak erakarri dituzuen, esperientzia dunak, euskara arloan, beste batzuk, eta hori da bidea. Azkenean, guk lortu nahi duguna da hori da. Sail bakoitzak, enpresa bakoitzak eta erakunde bakoitzak euskararena barneratu dezala era natural baten. Gu ez gara horretan ez egon behar. Laguntza bai, baina bakoitzak bere etxean hori era natural baten txertatu eta horrek kriston arrakasta dauka, holan egiten bada, ez? Orduan askotan esaten dugu, ze zaila dan, nik kontrako esaten du, ze aukera handiak ditugun enpresetan eta, hau barneratu eta barneratzeko eta betirako geratuko den gauza bada, ez? Orduan, zuk zeu daukazu, ez? Esperientzia horretan, badakizu zer dan Indeus eta kontatu dezakezu. Ze esperientzia dan. Ez dakite oso ezaguna dan, industriaren euskal plataforma martxan jarri gendun 2018an, espritik, baina egia da, bide lagun hartuta hizkuntza politikarako sailburu ordetza eta energiaren euskal erakundea, eta gaur egun 25 enpresa industrial, hori bai, honen berezitasuna da enpresa industrialak direla, eta hori argi izan gendun hasieratik, eremu sozioekonomikoak hartzen ditu, beste arlo batzuk ere, baina Indeusek bakarrik industria hartzen du. Eta pixka bat guk gure diskursoa ere moldatu egin behar izan gendun, esateko espriren ikuspegian, espriren misioan, eta espriren funtzioetan hizkuntzaren sustapena inun ez da agertzen. Ez da agertzen, ez bere sorreran, ez bere estatutuetan, eta orduan, zeri eutxi horrelako gauza bat egiteko eta justifikatzeko. Eta esaten duzu, lehiakortasunari eutxi genion egia da, gure misioan enpresen lehiakortasuna sustatzea dagoela, eta esan genuen, hizkuntzaren kudeaketa eta hizkuntza bera lehiakortasun elementutzat jo behar dugu biak uztartzeko, ez? Eta orduan nik uste dut hori izan dela aurkitu dugun bidea, eta arlo bakoitzak bere bidea izango du. Ez da bide erraza, ez da alde batetik hor dauden enpresak erantzunak nahi dituztelako logikoa da bezala, eta gu ez gara kapaz, hemen bere halako erantzunik ezin da eman. Elementu asko daude bitartean, ez? Enpresen, hemen identifikatzen dugun enpresa industrialen premiarik handiena, edo kezkarik handiena da, euskeraz lan egiteko produkturik eta zerbitzurik ez dagoela, edo oso gutxi dagoela, ez? Orduan, nola eragin dezakegu produktuak eta zerbitzuak euskeraz egon daitezen, euskeraz sor daitezen, ez? Hori da pixka bat, nik uste dut lanik zailena, igual erakargarriena ere bai, ez? Ze hor, ez daukagu, ez dakit nola esan, indarra handirik esate baterako mundu digitalean edo teknologia arloan beste hizkuntza batzuk nagusitu direnean. Gaur egun lehen esan duzu, enpresak hizkuntzak kudeatzera ohituta daude, bai, enpresa askok dagoeneko ingelesez lan egiten dute. Euskadiko zentro teknologikoetan nik esango nuke gehienetan lan hizkuntza ingelesa dela. Horrek ez du esan nahi euskera ere ezin danik egon, baina pixka bat zaila egiten da, ezin dalako gainera
formula bakarra erabili. Ez dago formula bat danentzako baliogarri izango danik, ez? Baina, bueno, guk borroka horretan jarraitzen dugu. Bai. Zuek besteko entusiasmoarekin, Bai. Guretzako oso pozgarria da eta eredu ikaragarri ona, ez da? Orain arte, indeusetik ez duguna, bueno, gauza berria dalako ere, ez dugu inoiz aztertu ia interesgarria izango litzateken udalen lankidetza edo, ez dakit, udalen parte hartzea edo behintzat udalen ikuspuntu hori ezagutzea, ez? Jakitea, udalek zer egin dezakete, ze ekarpen egin dezakete arlo sozioekonomikoan? Zuk ze uste duzu? Udaletatik? Bueno, egiten ari dira, Bai. Gu ez gara heldu ona eta egiten ari dira. Egin duten bidea oso garrantzitsua da. Gure eskualdeetan, zorionez egin diren kanpainen eta programen garapenaren ostean, identifikatuta ditugu establezimentu asko eta asko, badakigu, lasaitasun osoz nun euskeraz egin dezakegun, baina, hor ere aniztasun ikaragarri handia dago, udal baten teknikari bakarra dago, eta karga osoa bere ezin diago, ezin dute, ni konstientenaz, horregaitik lehen esaten nuen ordenatu beharra daukagu, eta bakoitzak behiratu, nun ibili daitekeen, eta asko gara, aldundia gara, jaurlaritza, udalak, eta beraiei utzi, hurbileneko igual lan hori eta ohituta dauden horietan ibiltzea, eta nik uste dut enpresen mundua eta hori guztia, igualeku askotan badago, kapazitatea, baina hor buru belarri aldundiak eta jaurlaritza sartu beharra daukagula. Baina uste dut, udalekin ere adostu ezkero beste pausu batzuk emateko eta lehen aipatutako pausuak emateko momentua dela. Bakoitza ibili beharrean bere planarekin, bere herrian, zer orokorrago bat adostu eraiki guztien artean beste pausu batzuk emateko. Horrek ikaragarri, ez dakit, nik uste dut mobilizatzen duela ere herritarra, ez da berdina, bisualki, olako kanpaina erraldoi bat egitea Euskal Herri osoan, eskaini euskeraz, eskatu euskeraz bezalako komunikazio kanpainak martxan jarri, identifikazioarena, ez da, hori nik uste dut beharrezkoa dela, hori adostea eta bateratzea, eta hori pausu ikaragarri handa izango den. Eta landu erakunde guztien artean elkarlan bat eraiki sendoa elkarteekin, elkarte diferenteekin, den elkarteekin, herrialde bakoitzeko, elkarte potente horiekin, ez da? Gizarteari begira mezua oso, nik uste dut, oso eraginkorra izango litzatekela. Erakundeak elkarrekin, gehi elkarte guztiak, elkarteak, ez? Eta horrelako pausuak nik uste dut emoteko gai garela, momentu honetan, eta asko aldatuko litzatekela panorama osoa, ez? Beste... Baina, badinot, askatasun osoa daukatela, eta hori jasarri behar garela orain ikusteko zer garen kapaz, ez? Baina uste dut laguntza hori eta elkarlan hori oso ondo etorriko zaiela, ez? Eta ni teknikari batzuekin hitz egiten eta hori eskatu egiten zuten. Goazen ja, lanok elkarrekin, gauza batzuk egitera, goazen ordenatzera hau, eta, esku hartze horiek bestera batera egitera, ez? Da momentua da, egokia da. Kontsumitzaile eta erabiltzaileen hizkuntza eskubidei buruzko dekretuak ja egin du, ibilbidea, edo bide bat, Euskaltzaindiarekin antolatutako jardunaldietan aurkeztu ziren emaitzak, eta eremu honetan hitzarmenak dituzue entitateekin, eta zenbait berrikuntza ere bideratzen ari zarete, ezta? Bai, ez gaude pozik, ez da, betearazpenarekin, eta orduan argi dago beste estrategia batzuk erabili behar direla, ez? Guk buruan eukidugun plangintza aldatu da apur bat pandemiarekin, ez da? Pandemiak eskatzen du beste empatia bat, eta beste laguntza bat, eta beste, baina ez du esan nahi, geldi egon behar dugunik. Zer egin dugu? Hor aspalditik eukiditugun hitzarmen batzuk berriztu, eta dekretua erabiliz, esaterako finantza entitateekin, herri honetan dauden
iaia nik uste dut guztiak, bulegoak dituzten finantza entitate guztiekin hitzarmen bat daukagu, 2015-etik, eta orain planteatu dieguna da berrestea hitzarmena, baina beste konpromiso batzuk hartuz. Hau da, erakunde horiei guztiei hitzarmen hori berresteko, bestela kanpoan geldituko litzateke, eskatuko zaie erabilera planak egitea ja. Beste konpromiso batzuk zeuden, egia da, dekretu hori gehien, betetzen duten entidadeak direla, finantza entidadeak, eta hori aitortza hori beti egiten diet, baina prestigiozko enpresak dira, eta eskatuko zaiena da, berriro ere berresteko erabilera planak egitea finantza entidade guzti horietan. Bide berdina hartuko dugu elikagaien marka guztiekin, ez? Horiek ere, hitzarmen batean izan ditugu, bakoitza konpromiso diferenteekin, Euskaraldiaron ostean konturatu dira, ze balio erantzi ematen dion, Euskarak bere negozioari konturatu dira, Euskara ona da saltzeko. Beraz, hemen zehozer egin beharra daukagu, Euskaraldia bukatzen da, 14. egunean, bezeroak ona datoz, bardin-bardin, eta horreri eman behar zaio erantzun bat. Orduan hor, asko zerrazagoa da, ez? Eta, nik esan diet, ez da, pandemia honetan, inok irabazi bada horiek dira. Horien gana bai, joan gaitezkela, konpromiso sendoagoak eskatzera. Eta bide berdin hartuko dugu. Euskara planak, elikagai marka horiek guztietan, eta identifikatu ditzatela, eremu sozioekonomiko diferentetan, dituzte ez da, beraien dendak, eta zer egingo duten, denda horietan guztietan. Kontuan hartuta, ez dela bardina, eremu soziolinguistiko oso euskaldun baten, asko errazagoa da, beraientzako, eta zer egingo duten besteetan. Kontuan hartu dezatela, bizioa, misioa eta helburua izan beharrela ehuneko ehunean datorrenari gutxienez hizkuntza hautu hori errespetatzea. Hau da, euskaldunari, oztoporik ez sortu eta euskaraz ematea zerbitzu hori. Zer egingo duzue eta erabilera planak leku guztietan. Hori da bidea hartu duguna apur hitzarmenei dagokienez eta joango gara arloka, ez da? Elikagaietatik aparte hartuko ditugu frankizia guzti hauek, handiak, eta berdin-berdin. Bilbon jarriko dute orain Primark erraldoi bat. Primark enpresa irlandesa bat da, eta hor ari gara Bilboko udalarekin. Nork esango dio, hemen bi hizkuntza daudela, eta errespetatu behar direla, hizkuntza eskubideak, eta kontutan hartu behar duela hori. Purka-purka horiekin ere, hitzarmenak egitea banan-banan, eta esatea dekretu honen menpean zaude, beraz, zer behar duzu, nik lagunduko dizut, diru laguntza deialdi potente bat daukat laguntzeko, baina zuk hau betetzeko fundamentuz eta ganoraz betetzeko euskara plan bat behar. Zure organizazioaren kudeak eta aurreratu kudeak eta integral horretan txertatu behar duzu, herri honetako hizkuntza ofizialak, bat euskara da, eta hori kudeatu beharra daukazu. Gure laguntza izango duzu, baina egin behar duzu, eta sinatu gurekin batera hitzarmen bat. Bide hori hartu dugu, apurka-apurka, lagundu, diruz lagundu, zegoera ez da ona, beraz, nik uste dut ondo hornituta dagoela, lanitz programa, finantza entidadei ere emango zaie aukera horra joateko, eta laguntza hori eman. Gero, elebide eta indartu egin ditugu, guretzako garrantzitsua da herritarra alduntzea, eta herritarrak detektatzen dituen utzune horiek jakinaraztea, aliketarin jakinaraztea. Nik beti esaten dute, erabili, bi zerbitzuak ditugunak, ez da? Behatokiarena ere, lankiretza ikaragarri hona da, eta guretzako oso importantea da herritarrak identifikatzea nun dagoen, eta nun gertatu den hizkuntza eskubideen urraketa hori guk lan egin ahal izateko eta indar handiagoarekin. Hori ere badaukagu buruan, elkarlan hori sendotu eta kanpainak egitea, eta herritarra alduntzea apurka-apurka, behar dugu, ez da? Askotan, holako inbertsioak egiten dituzten enpresak esaten dute, baina gero feedbacka ez da hain positiboa izan, 4 personak baina ez didate eskatu
zerbitzu euskeraz, guk beti esaten diogu. 400 persona horiek eskatute beren beregi, finantza entitate bati, esaterako, beren beregi zure zerbitzu osoa euskeraz. Baina ez dizunak eskatu ere, eluke onartuko, hori euskeraz ez izatea. Orduan, ez hartu bakarrik kontuan hori, Eta hori sendotasun ikaragarria handia da. Gizarte honek une honetan, gure inkesta guztien arabera, euskaraldiaren ariketa sozialaren ostean egin diren ikerketen arabera, inoiz baino gehiago dago euskararen sustapenaren normalizazioaren alde. Eta gizarteak momentu honetan, egin dugun bidetik aparte, esparru berriak irabazi behar dira. Eta nik uste dut prestigiozko esparrua, gure bizitzako esparru importantea dela, eremu sozioekonomikoa, eta eremu sozioekonomiko pribatuan, urrengo 3 urteak klabeak izango direla uste dut. Klabeak, oinarri batzuk eta esartzeko jauzi kualitatibo handiak egiteko. Baina horretarako elkarrekin egin behar dugu lana. Aholkularitzak, gizarte eragileak, denok batera, aurrera, eta apustu hori egiten badugu, nik aukera handiak ikusten ditut. Eta nolabait derrigortasunik nahi ez duenari marka handi batek paso egiten badu, eta esaten badu ez zait interesatzen inondik inora, badaukagu... Ez dago jaso dugun erantzuna, momentu honetan marka handiak kontziente dira, non bizi diren, den hori ez dute izan hain barneratuta, ez da? Baina nik orain edozein marka, atzarriko markekin ikusten dudana da, berez gainera, inork esan gabe, eraikitzen dituztenean beraien supermerkatuak, kontratazioak egiten dituztenean oso adi daudela, Eta hori normala da, azken batean beraiek diru asko jartzen dute, gizartearen ezagutza, gustua, kapetak, hori guztia ezagutza beraientzako klabea da. Eta zer ikusten ari gara, hitzarmen horietan jasotako feedbacka zein izan da, elikagaien inguruan esaterako, kilometro zeroko elikagaiak ezinbestekoak dira, beraientzako, eta euskara horren parera jarri dute. Ez que badakite. Badakite gaur egun, no te entiendo en castellano, por favor, markarentzako atzera pausu badala, Euskaraldiak asko lagundu du. Hor benetan konturatu dira zenpatia eta zer lortzen den eta hor, onena da, beraien artean, kriston, lehia dagoela. Lehia dago, herri honetan daude, elkarrekin, ez da? Danak hor. Orduan, hori oso posgarria izan da. Produktuak, kilometro zeroko produktuak gehi euskara. Eta hori apurka-apurka ari da esartzen, Orduan, ni finantza entitatek guztiekin egon naiz, markekin egon gara, eta marka berriekin egon gara, eta harrituta nagozen naturaltasunarekin ulertzen duten hori, ez da? Oso era naturalean. Inglesa eskatzen duten moduan hirietan, euskera, eta gainera esaten diozunean, ez duzu problemarik izango. Zezu kontratatu behar dituzun, holako marka jantzien eta marka hundietan, ez da? Ez que berdin zaie. Gazteak dira, gazte jendea kontratatuko duzu, eta inglesa eskatzen diozun moduan, hirietan, Primark eta hauekin handiekin gauzena, euskara eskatu, eta listo. Oso ondo, era natural baten hartzen dute. Gainera, frankizia hauek, gainera guretzako abantaia bat daukagu, frankizia hauek leku askotan daude esarrita. Orduan badaukate Katalunian, badaukate Galizian, badaukate Valentzian. Orduan, ez da eragozpena, momentu honetan marka hauek datoz era natural baten hori ere betetzen, eskatu baino ez daukate. Apur bat, beraie kontratatzen duten langileriaren ezaugarrien gaitik. Gazteak, beraz euskaldunak, eta ez daukate inolako problemarik, egunon, esateko, eta hori ez. Orduan, nik uste dut aukera paregabea daukagula. 24 urtetik berako gure gazte guztiak euskaldunak dira, eta hori da, gure potentziala. Beste galderatxo bat, moztu egin behar dugu ja? Orain galderet, beste kuriosidade bat, lehen aipatu dituzu herritarrak eta guri gertatzen zaigu Sprint bezeroen arretarako zerbitzuan jasotzen ditugun deietan eta hori
nik uste dut orain 8% dela euskeraz jasotzen ditugun konsultak. Komentzituta nago, horra deitzen dutenen 8% baino askoz gehiago dela euskalduna, baina guk ere badaukagu identifikatzen dugunean eremu bat, edo identifikatzen dugu erakunde bat gaztelaniarekin, eta deitzen dugunean gaztelaniaz deitzen dugu. Hor, guk ere beharko genduke pixka bat herritar moduan, heziketa bat, prestakuntza guk beti euskeraz egingo dugu, eta gero erantzuna ia nola datorren. Bai, alduntze hori egiteko guk badaukaguz, komunikazio kanpaina batzuk buruan ere, baina nik uste dut errespetu osoa zor zaiela herritarrei. Herritar bati ezin diozuna esan, da lehenengo hitza zuk euskeraz egin, zuk esan egunon, aldundu zaitez eta joan zaitez gure erakunde publiko guztietara, enpresetara euskeraz, eta gero zer? Zer da jasotzen duzuna? Orduan, guk esaten duguna da, herritarra aldundu bai, baina lehen hitza, enpresa batek, erakunde publiko batek, por supuesto, eta horretan lanean ari gara ere, lehenengo hitza, eman behar zaio aukera. Herritarrak nahiko dauka bere bizitzarekin, eta ez du liorik nahi. Orduan, oso garrantzitsua da, enpresa batek edo erakunde batek lehen hitza euskeraz egitea. Eta lehen hitza euskeraz egin ezkero, horrek estres linguistikorik gabe, eta inolako liorik ez, eragin gabe, badaki euskeraz egin dezakela. Eta hori praktika da, entrenamentua da. Hori berez azten zarenean, ez da? Egunero egiten, egunon, espri, taka, ja azten zara eta aukera badaukazu. Orduan, hori da, apur bat, bietara, alduntzea bai, baina ezin ditugu aldundu eta gero berdera utzean arreta eta, ez? Biak landu behar dira, eta... Galderetara goaz, ja hola egiten ari dira. Bai, zorionez galdera desente jasotzen ari geha eta denboraz pixkaldarri. Orduan, mire, botako izkizute pixkat WhatsAppetik eta txatetik aiatzen nahi zaizkigun galderak. Hortxe aurrenekoa, miren. Esan dezula, esaten du hemen kide batek, puntako enpresentzako euskararen kudeaketan, alegia puntako enpresentzako euskararen erabilera lantzea ez dela lankarga moduan bizi langileen aldetik. Ezagutzen duzuzuk egindako bisitetatik, izandako kontaktuetatik, nola lortu den hau enpresa horietan, badakizu zenean bertakoi galdetzea dela, baina zu hemen zaudenez eta eurak ez? Bai, hor ingurune soziolinguistikoka hitz egin behar da apur bat, ez? Ingurune soziolinguistiko erdaldunagoetan, bigarrenekoetan, kontu handia izan behar da, eta oso ondo landu behar da langileekin. Kontutan izan behar dugu, establezimentuetan, azalera handiko enpresa batzuetan, hor arrakala linguistiko bat badaukagu, esan nahi dut. Ez dira denak euskaldunak, eta oso prozesu arrakastatzuak izan dira, langileekin adostu direnean egin beharreko lanak, prozesuak edo danadalakoa. Hau da, goitik berako aginduak izan beharrean, hor esperientzia oso politak daude elikagaien eta olako marka handietan, nun langile euskaldunak eta erdaldunak izan diren, ezta? Eta esperientzia oso politak izan dira zelan azaldu zaien, denok parte hartu dezaten, eta inor kanpoan geratu barik erdaldunak ere ez. Hau da, esatea, enpresa honek hizkuntza kudeaketa bat egin behar du, euskara hemengo hizkuntza da, eta kontatzen zuten zelan kudeatu duten hori, esplikatuz, erdaldunei, markatu behar direla kutxa batzuk, txanda batzuk zelan antolatu behar diren, eta hori enpresarentzako ona dala, ez? Eta laguntza emango zaiela apurka-apurka erdaldunei ere, ularmen minimo bat lortzeko. Gauzak ondo egiten direnean eta langileekin gauzak adosten direnean eta ematen zaizkienean tresnak eta behar dutena, horrek ez du esan nahi bideratu direnik euskaltegietara langileak, baizik eta, segun nun dagoen langilea eman zaion laguntza bat, ez da kritikarik egoten. Ez da kritikarik egoten, langile guztiak sentitzen dira prozesuaren parte eta oso polita izan da, erdaldunek ere ekarpenak egin dituztenean. Nik hau egin dezaket. Nien azkapaz igual, niri gehiegi egiten badiat euskera zen azkapaz,
Baina bai egin dezaket hau, edo nire txandan dagoenari esan eta aldatu, eta hori da lortu behar duguna. Ze enpresen bildurra izaten da hori. Aber zer lio daukadanik orain langileekin, hemen batzuk euskaldunak dira, besteak erdaldunak dira, prozesu horiek eroan behar dira ondo. Eta mundu guztia sentu du dadin, parte, eta holan egiten direnean gauzak, ikusten da, horregaitik dinot. Praktika honak egin behar duguna da azaldu besteei eta esan gauzak zelan egiten diren prozesu demokratiko eta batzuk egin ez. Hor, bildurra hori egoten da, ez da? Arrakala linguistiko hori hemetik aurrera ez gara kontratatuak izango, zer gertatuko da? Eta ez da hori bidea, ez? Bidea da apurka-apurka, eremu soziolinguistiko batean dagoen marka batek ezin du helburu moduan jarri. Denak euskaldunak, kutxa guztietan bermatuta egongo da arreta euskeraz. Ez da hori. Baina negoziatu dezagun, txanda bakoitzeko 2 kutxa edo 3 kutxatan era normalizatu batean arreta euskeraz emango dela. Eta arraindegian txandak orain arte egin ditugun moduan, egin beharrean, jarriko dugula euskaldun bat eta erdaldun bat. Gauza horrek ondo negoziatzen direnean, ondo adosten direnean, eske zaila da kontra egitea edo hori, ez? Horregaitik dira prozesu zailak, baina ondo egin beharrekoak eta praktika oso onak ditugu. Bai, miren, bestetik beste batek kontsumitzailearen legearen inguruan, batez ere bere kezka da betetzen ez duenarekin zer, ez? Eta aipatzen du igual lagungarria litzatekela herritarren kexak sustatzeko kanpaina handi bat egitea ere, eskubideen berri izan dezaten, behatokia eta elebideren berri. Bai, hori da guk hautatu dugun bidea, ez da? Guk izunen bidea ez dugu ikusten, eta are gutxiago momentu honetan, ez? Momentu honetan egin behar duguna da lidergo sendo bat erakundeen partetik, gizarte eragileekin batera joan, eta lagundu, eta bidea erakutsi. Eta nolabait, behatokiarekin eta elebiderekin lanketa bat egin, era masibo batean urraketa horiek, ez? Jakinarazteko, guk hori erabilia izateko. Eta ni banoa, ez da, azalera handiko leku batera eta zan, nik ez dakizein eremutan, elebide eta behatokitik hartutako kexak hauek dira. Hau ez da jasangarria, zuentzako. Hau ez da jasangarria. Ze hau, bideratzeko modua badago. Eta orduan bai jartzen direla urduri. Urduri jartzen dira, ze, karo, beraien posizionamenduan, hor, herritarren kexak daude, ez da? Orduan, hori landu beharra daukagu. Eta bestetik, aurrera egin eta lagundu jenteari bideo hartzen, ze, barneratzea da zaila, baina hau barneratzen dutenean, nik uste dut egoki baten bideratzen dela. Eta Euskaraldiaren antzeko ariketa sozialak oso garrantzitsuak dira. Zu pentsatu azalera handiko, marka horiek parte hartu dutenean, gure inguruan, 14. egunean zer egiten duzu? Listo, ez edez? Hor beharra bardina da. Eta empatia horrek, eta 15 egunetan lortu duzun barre ez dakizein, horrek ez dira tontoak. Horrek badakite hori saltzeko oso positiboa dela, ez da? Orduan, bide horiek guztiak urratu behar ditugu. Zeizunen bidea esan nahi dut, nire askotan esaten didate, berdintasunekoek lortu dute milaka berdintasun plan enpresetan. Eta gero zer? Jarraipena? Nun daude planak? Kajoietan? Nik hori ez dut nahi. Etzako, milaka eta plan egotea eta papelak dan aguantatzen duen ez hor daude, eta zer egin dugu aurrera? Zer da? Ordutegiak eta zer gehiago? Hori da? Planaren ez. Nik nahiago dut laguntza bat emon eta barneratzea politika hau eta esatea hizkuntza beharrezkoa da nik saltzeko, kasu horietan, beharrezkoa da. Eta industria eta beste enpresetan hizkuntza lehiakortasunerako ona da. Hizkuntza nire langileen motivazio eta enpresarekiko atxikimendurako ona da. Ze hori ere ikusi da enpresetan. Ez da karga bat. Langile askok esan dute hori. Eta gure gazten alduntzea, ez? Ni ikastola batetik nator. Aspalditik ari gara portfolioak eta lantzen. Gure portfolioetan batxilergoko ikaslei esaten zaiena da. Ezkerreko partean jartzen dituzun notak eta emaitzak importanteak dira. Baina, gizarteari egin diozun ekarpena, ibi izarelako, ez dakit begirale moduan, ibi izarelako ONG batean, ibi izarelako
Ez dakinun, askoz importanteagoa izango da hemetik aurrera. Beraz, osatu zure portfolioa. Horrek alduntzen ditu, eta nik finantza entitateekin hitz egin dodanean lehenengo aldiz esan didat, eta asko postunaz, lehenengo aldiz esan didat, elkarrizketetan gazteak esaten ari direla, gazteak eurak elkarrizketatuak direnean, badaukazue berdintasun plana? Euskara plana badaukazue? Hori sekula ez da gertatu herri honetan. Orduan, gazteen inguruan hitz egiten dugunean, ez dira pasota batzuk. Gazte batzuk datoz oso ondoa prestatuta eta badakite, eta zorionez, beste ibilbide profesional desberdin bat egin nahi dute. Ez dute leku batean geratu nahi, zorionez, gauza asko egin nahi dituzte, eta aldunduta doaz. Eta euskara plana baduzu, finantza entitate baten. Hori ere landu behar da, eskoletan. Gizarteari egindako ekarpena eta gure herrian hizkuntza gutxitu baten ikasten ari zarenean, zure eskubidea da euskaraz lan egitea. Eta horrek ez daukat zera bueltarik. Inglesez bai, oso ondo, ez daukat problemarik. Baina euskeraz, badaukazu euskara planik. Segure enpresek daukaten arazorik handiena da talentua erakartzeko hori. Zuk ikusten dozu euskalgintzan ere emoten da movimentua, langileen artean hori posgarria da. Eta orduan dabiz, enpresa guztiak nik hartu nahi dut hau. Nik, eta derrepentan, ni banoa, beste enpresa batera noa. Talentua fidelizatzeko hori behar da. Eta gure gazteek hori kontuan izango dute. Gizarteari egiten digon ekarpena, jasangarritasuna, berdintasuna, hori apurka-apurka txertatzen ari den kontu bada. Eta oso posgarria da. Zer, gure gazte guztiak euskaldunak dira, eta hori kontutan hartzen badute, eta alduntzen baditugu, eta batez ere hiztun berriak datozai aldunduta. Ez daukatelako aukerarik inon euskara erabiltzeko. Eta hauldade nagusia hor daukate, 18 urterekin karrera bukatu, lanean hasi, eta euskara galdu. Euskara galdu. Hori ezin dugun hartu. Egin dugun lan guztia, ez? Orduan, esperantza badago eta, egin dezagun bidea elkarrekin. Beste galdera bat, Asier Txaburuak zuzentzen diguna, sindikatuekin ere egin dezue zenbait hausnarketa. Nola uztar daiteke modurik egokienean gune sozioekonomiko batean lan hizkuntza euskara jartzea? Eta sindikatuek eta legeriak neurri handi batean aitortzen duen langileek lan egiteko hizkuntza aukeratzeko eskubidea? Bai, nik askotan, esaten diet sindikatuei, baina barnean kudeatu behar duten gauza bada. Zer gertatzen da? Euskadiko sindikatu guztietan, guztietan, afiliatu bat daude, eta gizartearen egoera soziolinguistikoa sindikatuen horretan ere ematen da, ez da? Bardin batean ematen da. Orduan egia da, sindikatuak eurek badituztela presio batzuk, arlo batzuetan, eta naiz eta sindikatuek nahi duten, euskara ere agendan egotea, momentu honetan, nik uste dut gainera pandemiarekin, sindikatuetako eta langile horiek beste gauza batzuetan ari direla indarra jartzen, soldateetan, lan baldintzetan, eta horre ere sindikatuek dute ardura bat euskararena ere agendan sartzeko eta kapazidade hori izan behar dute. Ez da bakarrika enpresetan. Nik hori entzun dut sindikatuen partetik erakunde publikoetan, eta hori ez da onargarria. Erakunde publiko baten eskubidea dauka langile batek hizkuntza eskakizuna derrigor egiaztatu behar duen eta egiaztatu duen langile batek eskubidea dauka? Aukeratzeko? Ze hizkuntzatan? Ez barkatu. Nik hori sindikatuei argi eta garbi utzi diet. Erakundeak agintzen duen hizkuntzan lan egin behar du. Eta orduan, kontuak atara. Erakunde publikoetan arazo hori badaukagu askotan, pentsa zer dan esparru batzuetan, ez eremu sozioekonomiko pribatu osoan, baina esparru batzuetan, bai. Baina hori, horrek ez dauka bueltarik, eta guk entrenatu behar ditugu eta prestatu behar ditugu gure enpresak, batez ere hori, 24 urtetik berako gure ikasle gazte horiek, uste dut, euskalduna direna, 70-70-etik gora, pentsa urte batzu barru. Txarrena zer da, gazte gutxi ditugula, jaiotze tasa oso txikiak direla, baina gazte horiek 10 urte barru ez daukate inolako problemarik euskaraz lan egiteko. Sindikatuetan egongo dira eta ez daukate problemarik.
Baina egia da pedagogia handia egin behar dela eta sindikatuak bide lagun izan behar ditugula. Guk sindikatuak kontra baditugu, ezin dugu aurrera egin. Horregaitik guretzako oso importante izan zen sindikatuak ere basartzea lehenengo momentutik. Egia da, movimentu batzuk ere badabizela enpresetan, sindikatuak ari dira, ez da 50 langiletik gorako enpresetan, euskerarena edo euskeraren inguruan hitz egiten hastea eskatzen ari dira. Kontuak atara zein da egoera leku batzuetan, ez da? Eta beraiek ere ze presio dituen. Hitz egiten hastea leku batzuetan, beste batzuetan erabilera planak, beste. Bueno, hori guztia guretzako ona da, oso ona da. Esan nahi du, sindikatuak ere, ez? Lan egitea era horretan, laguntza guztiak behar ditugu. Duen eskaera biek oso ondo datoz. Miren, azkeneko bi galdera kaskara inbarko ditugu, ja pilatzen nahi zaizkigu, eta denbora amarra gainen dazkau. Ahi zaizkigu iristen, tiket bai proiektuaren inguruko hainbat galdera, alegia eako enpresa guztiei eragingo dienez proiektuak, batek adibidez komentatzen du, ez alden logikoagoa atzetik ibili beharrean aurre hartzea eta baimentzen diren aplikazio guztiak euskaraz jartzeko aukera hori eskaintzea. Eta, bide berdinetik, zergatik ez dira hizkuntza irizpideak ezarri proiektu honetan. Gai igualaren inguruan, orain zen neurri aurreikusita dago fakturazioan euskara era masiboan erabiltzeko aukera galdutzat ez emateko? Zen proiektu, esan didazu? Tiket bai. Tiket bai. Bueno, gure helburua horri dagokionean da ahalik eta aplikazio gehien euskaratzea eta era libre baten ematea. Hori da estrategia. Gu konstienten gara, une honetan ingurune digitalean, euskerak presentzia irabazi behar duela, horregaitik ari gara adimen artifizialaren garapen guzti horiek egiten. Azkenean finantza entitateekin hitzarmena egiten duzu eta nor doa finantza entitateetara? Jante nagusia. Gu gaur egun, dana egiten ditugu aplikazioen bitartez eta telematikoki. Zein da, zer da hitzarmenean esaterako landu behar duguna finantza entitateekin? Gure gazteak ibiliko behar dira, espadute sekula ikutuko finantza entitateetako bulego bat espada zeusar sinatzeko, kreditu bat eskatzeko, horiek non ibiliko dira, ingurune digitalean. Ingurune digitala euskaraz izan dezaten, garatu beharreko guztia garatu beharko da. Eta hor oso iraultza handia dator, ez? Lehenko gunean finantza entitate batek jarri du martxan laguntzaile bat, beraien aplikazio guztietan ibili ahal izateko. Eta, por supuesto, gaztelera utzean dabi. Aplikazio hori, edo laguntzaile hori orokortu egingo da. Porque gure gazteak horri biliko dira, aplikazio batekin handikara. Hori guztia euskaratu behar da. Eta hori bai gobernuari dagokiola eta horretan gabiltza hori guztia garatzen. Finantza entitatei esan zaiena da, motore horiek garatzen dituenean gobernuak, korpus guzti horiek entrenatzen dituenean, motoreak zuen eskura jarriko ditugu. Baina, aplikazio horiek, laguntzaile horiek eta horiek guztiak euskeraz jarri behar dira. Bardin fakturazioko horretan, horrezagaitik esaten nuen lehen deneko elkarrekin joateko aukera hori ezin dugula galdu. Guk egingo bagendu kriston komunikazio kanpaina bat eta establezimentuen inguruan zigilu, marka bat ateratzea, eta jartzen dugu baldintzak, eta fakturazioa, ez dakit tiketak, euskeraz. Denak, zer behar duzue, hau, guazen bat egitera, eta eskaini, euskeraz badaukazu, jarraitu zurearekin. Baina, hori da bidea por bat, ingurune digitala euskalduntzea, adimen artifizialeko tresna guztiak euskaraz garatzea, bestela atzean geratuko gara, Eta enpresek behar dituzten programa guztiak, edo gehien erabiltzen diren horiek, batez ere kudeak eta integralerako euskeraz jartzea, eta horretan ari gara. Azkeneko, hau bai azkeneko, eta titula txiki bat egon duten, denbora ja eruxan junda horretan. Esate duzue, aipatu dezula arro sozioekonomikoan, eragin eta aurrera egitea ez dela bakarrik EAerako arronka, Euskal Herri osorako baizik. Zertan da elkarlana arlo honi dagokionez Nafarroako gobernuakin eta Euskal Elkargoarekin? Elkarlanean aurrera egiteko zein urrats planteatuko zenituzke?
labur-labur, Bueno, nik errespetu osoz, nik, klaro, nire ametsa da, Euskal Herri osoan gauzak egitea, normala danez, baina errespetu osoz, esaten dut, aterkin ikaragarri eraginkorra eta ona daukagu, 3ko ituna, 2017an sinatu genuena, eta hor gauza asko elkarrekin egiten ari gara, ez da? Nik gogoratzen dut Euskaraldia eta topagunarekin hitz egiten eta gainerako erakundeekin esan genduena, Euskal Herri osoan egin behar da, hori ezinezkoa da. Hori ezinezkoa da. Bueno, ez da ezinezkoa, ez da? Euskaraldiak, erakutsi digu, ez da, posible dela hori. Ze zentzu daukaguk establezimentuen inguruan eta alako gauza handi bat egiten badu eta iparralde eta Nafarroa atzean gelditza. Ez dauka zentzurik. Ze proposamen egiten dut nik? Euskaraldiko gauzetan jesarri garen moduan, mahai baten inguruan jarri, eta interesa daukazue, Nafarroan zuen eremu euskaldunean, danadalakoan, interesa daukazue gurekin batera, marka berdinarekin, lanketa berdinarekin joatea, ez dauka zentzurik, muga pasatu eta herri euskaldun batean ez ikustea marka hori. Bueno, hori elkarrekin egin behar dugun bidea da. Azken baten, gu prest gaude, gure eskuliburua, gure orain arte bezalase, hori elkarrekin lantzeko. Eta nik uste dut teknikariak hor, laguntza emon eskero, lortu daitezkela. Eta enpresen esperientziak, por supuesto, bere eroan, ara, ez? Baina elkarrekin egitea izango litzake helburua. Badaukagu tresna, badaukagu beraieko ondo sentitzeko, eta kritika asko jasotzen dituztenez, aterkin egokia, eta egin dezagun elkarrekin, bidea. Oso ondo, miren, gelditzen dira galdera batzuk hor, aztertuko dugu, igual akaso beste bideren bat jarriko dugu udaltopen gure kanaletatik, pendiente gelditu dian hainbat galdera erantzuteko. Baina, ja, 10 eta 10 minutu gainean ditugu, beraz. Apur bat, denbora kanpo gabiltza eta Juan Jori denbora pixka bat kendu batzugu, baina tira, mila esker miren, Zuei. eta hurrengora arte. Bai. Aurrera jarraituko dugu,